Bigarrena gaur eta Nafarroako txapeluna. Zorionak nola junda gaurko lasterketa? Bai, eskerrik asko. Egia esan da oso lasterketa gogorra, ez? Lehen momentutik kriston airea zebilen, baino, bueno, gutxinaka kilometroak pasatu dira eta maldetan, erritmo aldaketa bat egin dut, Gomezekin pizkat, iparraldekoekin, baino azkenean azkeneko 3 kilometrotan iesaldi txiki bat egin da, nun azkeneko errepetxan beste erritmo aldaketa bat egin dut eta helmugan bigarrena, zorionak ematea iparraldekoari eta Nafarroako txapelduna, pozik. Iparralde taldeak aukera unitz zituen jokatzeko, Xabirena, Gabri eta Antxon aurrean izan direla, zaila zen kontrolatzea hauei, ez? Bai, hori da, gaina oso fortea dago eta hori, izugarrizko lasterketa egin du eta pozik. Ikerrak elkarrekin pasa dezu egun osoa, Iker Gomez, Iker Villar, elkarrik moko gaibilizazte. Iker Gomez asko ibiltzen da, ez? Beti danik elkarrekin egon geha eta junior mailan elkarrekin egotea oso polita da baita eta hori. Pena, lehenengo garaipena lortu duzu, baina bigarrenan bila jone duzu, gozatzen duzu irabaztea. Bai, egia zan da, pasain urten ez nun, ez da lasterketa bat irabazi, baina bueno, aurten hobeto eta hori, bihanan baita Nafarroko txapelketa dugu eta gogoekin baita. Zorionak. Eskerrik asko.